Gaurko honetan errumaniar errezeta bat egingo dugu, mitx izenekoa. Honetarako txerri haragia, behi haragia, olioa, piper beltza, bikarbonatoa, tomilloa, baratxuri hautsak da gatza erabiliko dugu. Lehenengo pausurako bi haragiak nahastuko ditugu. Bigarren pausurako kondimentu bakoitzeko koilarakada erdie, kasu honetan, edo koilara txiki izatekotan koilarakada bat botako dugu. Hirugarren pausurako haragia zatitan banatuko dugu eta saltxitxa moduko forma emango diogu. Laugarren pausurako zartagi batean olioa bota, sua piztu eta bertan mitxak sartuko ditugu. Bosgarren eta azken pausurako kolore marroska dutenean zartagi aterako ditugu.